Gaur programa aurkezten dugu, kanpaina hasten dugun egunean bertan, hautatu dugu momentu hau, kanpaina aurkezteko. Dakizuenez, azkenengo asteetan, bereziki azkenengo hilabetetan, gure programaren atal funtsesko batzuk aurkeztu ditugu. Izan zen, kasua izan zen Etxebizitzarena, lehenik eta behin, ondoren Osakidetzari begirako proposamen batera aurkeztu genuen, eta aste honetan bertan politika industrialari begirako gure proposamena ere aurkeztu dugu. Uste dugu hoe diela gai funtsezkotako batzuk, eztabaida politikoaren erdigunean dauden gai funtsezkotako batzuk, eta nahi izan dugu gai hoietan azpimarra berezia egin azkenengo asteetan. Baina gaur ja publiko egiten dugu gure programa bere osotasunean. Publikoa da, badaukazue, dokumentuak, badaukazue, eta beraz, aukera daukagu ja programari buruz hitz egiteko. Programa hau da urteetan egindako lanaren emaitza. Dakizuenez, EH Bilduk azkenengo urteetan, gai politiko funtsezkoetan egin ditu ekarpenak, eta eztabaida politiko nagusietan jardun dugu, kasu batzuetan adostasunetara iritsi gara, beste kasu batzuetan, adostasun horiek ez dira posible izan, baina edozein kasutan saiatu gara konfort esparrutik ateratzen, proposamenak egiten, beti ere herri ikuspegia zainduz, eta gure ardurari muzin egin gabe, ez? Herri honetako eragile politiko nagusitako bat gara, eta beraz gure ardura bada herri erronken inguruan proposamen zehatzak eta etorkizuneko proposamenak egitea. Eta beraz, programa honetan egin duguna da, azken urteetako esperientzia jaso, egin dugu baita ere azkenengo hilabetetan izan ditugun interlokuzio ezberdinen emaitza jaso, izan ere herri eragile eta ordezkari askorekin izan ditugu hartu emanak azkenengo aste eta hilabetetan. Entzuketa prozesu sakon bat egin dugu, badakigu entzuketa prozesuak modan daudela. Entzuketa egin behar da ez soilik hauteskunde datozenean, baizik entzuketa izan behar da praktika politikoaren parte, baina egia da hauteskundeen testu ingurua edo aurre kanpaina badela momentu interesgarri bat herri eragile askorekin egoteko, ikuspegia jasotzeko, batzuk eta besteek herri hau nola ikusten duten jakiteko, eta hortik gure proposamenak ere kontrastatu eta aberasteko. Eta hori da azkenengo asteetan ere egin duguna. Beraz, horren guztiaren emaitza da gaur publiko egiten dugun programa. 2024-2028 legealdirako EAE-ko politikagintzarako programa. Uste dugu guk proposatzen ditugun politika publikoak direla, Europa mailan frogatuak dauden politikak, 21. mendeko politikak eta arazo edo erronka sozial konkretuei konponbide edo soluzio konkretuak ematen dizkieten politika publikoak. Kanpaina aurrean publiko egin ditugun proposamenetan ikusi duzue, gure Etxebizitzaren proposamena nondik nora doan, eta hor egiten den, planteatzen den norabidea eta planteatzen diren politika dira Europa mailan gaur indarrean dauden politikak, erreferentziazkoak direnak, Osakidetzaren kasuan berdintxu, eta zer esan politika industrialen kasuan ere. Uste dugu, jasotzen dugun ikuspegia egite ditugun proposamenak direla, momentu honetan, Europar testu inguruan abanguardian dauden politika publikoak edo hortan oinarritzen garela. Eta filosofia berdinarekin dago osatua programa bere osotasunean baita ere. Hauteskunde kanpainan sartuko gara gaur, eta bi aste terditan aukera izango dugu programak kontrastatzeko. Izan ere, hauteskunde kanpaina bada lehiarako tartea, bada programa ezberdien inguruan eztabaida egiteko momentua, eta programa kontrastatzeko momentua, baina gure ustez, hauteskunde kanpaina bada ere momentu bat, eta izan behar da momentu bat, programa politiko ezberdinen artean, konexioak, adostasun eremuak edo konfluentziak identifikatzeko momentua ere. Eta guk filosofia edo bokazio horrekin etzen diogu kanpaina politikoari eta eztabaida politikoari. Importantea da eredua kontrastatzea, baina are importanteagoa iruditzen zaigu momentu enten, programa politiko ezberdinen artean egon daitezken adostasun eremuak esploratu eta identifikatzea. Eta horretarako behar da, goi mailako eztabaida politiko bat. Behar da, rigorezko eztabaida politiko bat. Hori da, kanpaina aurrera hasi genuenean esan genuena, eta borondate horrekin heltzen diogu kanpainari ere. Eta abisu bat egin nahi dugu, apaltasun guztiarekin. EH Bilduren proposamenak zeintzuk diren jakin nahi duenak, badakin nora jo.
Eta beraz, eskatzen duguna da, gure proposamenen inguruan hitz egin dadila rigorearekin. Eta jo dadila EH Bilduren gana, ba, gure proposamenak kritikatzeko orduan, ez? Jo dezatela iturrira, aztertu ditzatela ondo egite ditugun proposamenak, eta mesedez, ba, rigorez jokatu ditzatela gure proposamenak kritikatzeko orduan ere bai. Eta hori ez da horrela izan kasu batzuetan kanpaina aurrean. Beraz, nahiko genuke, guk borondate horrekin jokatuko dugu, gainontzeko alderdiekin, eta nahiko genuke gurekiko ere ba, jarrera berdina izan dezatela gainontzeko alderdi politikoek. Esan dugu, 21. mendearen urte erabakigarrietan sartzen garela. Beraz, urrengo legegintzaldia, 2024-2028 legegintzaldia ez da beste legegintzaldi bat izango. Momentu berezia da. Sartu gara jadanik 21. mendearen urte erabakigarrietan. Legegintzaldi honek jarriko gaitu ja 2030 urtetik gertu, oso gertu. Eta beraz, dakigunez, momentu erabakigarrietan sartu gara. Eta badira erabaki batzuk ezin dutenak gehiago itxaron. Eta beraz, ambizio handiz jokatu behar da datozen urteetan, eta behar da ambizioa igo, eta behar da politika egintza bat benetan gure herri honek dauzkan, zati honetan dauzkan erronka sozialei tamainan heltzeko gai dena. Urte erabakigarriak izango dira aldaketa handiak datozelako oroar, globalak diren joera baitira, baina bereziki gure herrira eta gure herriaren zati ontara. Aldaketa soziodemografiko sakonak gertatzen ari dira eta azeleratuko dira datozen urteetan, bereziki datozen lau urteetan. Aldaketa teknologiko handi bat gertatzen ari da eta azeleratuko da datozen lau urteetan. Eta horrek ondorio desberdinak, baina sakonak izango ditu gizarte antolamentuaren esparru askotan. Trantsizio energetikoa gertatzen ari da, eta datozen lau urteetan azkartu egingo da, eta beraz asko daukagu jokoan, prozesu kritikoa bai da, gure ekonomiaren zat, eta baita gure gizartearen zat ere, eta larrialdi klimatiko betean gaude, eta zientziak dio eta pronostikoak diote, datozen lau urteetan, larrialdi klimatiko hori ere, ba, azkartu daitekeela, eta beraz horrek eskatzen du erreakzio bat, urgentzia askoa, eta hori ikusi behar da politika publiko askotan. Beraz, aldaketa handiko garai batean gaude, eta datozen lau urteetan aldaketa horiek azkartu eta indartu egingo dira. Beraz, datozen lau urteak ez dira edozein urte, eta horrek eskatzen du inertziak alboratzea. Ez du balio inertziekin jokatzeak. Behar ditugu aldaketa horiei aurre egiteko gai diren politikak. Eta esan bezala izan behar dira politika publikoak, Europar testu inguruan kontrastatuak direnak, baina vanguardiazkoak direnak, segurtasuna emango dutenak, konfiantza emango dutenak, gure herri gaitasunak aktibatzeko gai izango direnak, eta erronka sozial, ekonomikoen tamainari erantzuteko ausardia eta gaitasuna izango dutenak. Hori da, horiek dira behar ditugun politika publikoak. Eta hori ikusi behar da aldaketaren agenda batean. Aurkezten dugun programaren ardatzak ondorengoak dira, eta laburriduko dut neurri baten programa zer den, ardatzen nagusiak apuntatuz. Lehenik eta behin, burujabetza estrategikoa indartu behar da. Burujabetza estrategikoa edo autonomia estrategikoa izango da funtsezko kontzeptu bat datozen urteetan, ziurgabetasun handiko testu inguru honetan. Eta horrek zerikusia dauka industriaren errotzearekin, energiarekin, elikadurarekin, urarekin, eta bar, eta bar. Testu inguru honetan, larrialdi klimatikoko testu inguru honetan, eta aldaketa sozioekonomiko hain handiko testu inguru global honetan, importantea izango da gure burujabetza estrategikoa indartzea. Eta horri begirako, proposamen zehatza egite ditugu. Ongizatea bermatu eta beraztasuna banatu beharko da. Ongizate egiturak eraldatu egin behar baitira aldaketa soziodemografiko hauen aurrean, eta ongizatea bermatzeko beharko da beraztasunaren banaketa berri bat. Transizio ekosoziala azkartu egin behar da, eta herri honek bere ardura hartu behar du, transizio ekosozialari aurre egiteko, eta egokitu behar gara aldaketa klimatikoaren testu inguru historikora herri bezala eta gizarte bezala. Ezagutza sistemak berritu eta indartzea funtsezkoa izango da, ezagutza gakoa izango baita, halako testu inguru baten, eta beraz, hezkuntzan, ikerketan, berrikuntzan eta garapenean erronkak handiak dira,
eraldaketa bat behar da, eta gure ezagutza sistemak egokitu eta berritu egin beharko ditugu. Gure identitate komunitarioa sendotu behar da. Identitatea funtsezkoa izango baita gizarte bezala aldaketa soziala hauei aurre egiteko. Gure herri izaera, gure nortasuna, gure identitate komunitarioa sendotu egin behar da, eta horri begirako politika publikoak behar dira. Eta azkenik, askatasun demokratikoak bermatzea izango da garaiontan gako handietako bat, badagoelako joera regresibo bat edo involutibo bat askatasunei eta eskubidei dagokienez, eta hor nabaritu beharko da gure konpromisoa, eskubideekiko, eskubide sozialekiko eta askatasunekiko, herri gisa daukagun konpromisoa, eta bukatzeko administrazio publikoa modernizatu egin behar dugu. Behar dugu gaitasun altuko administrazio publiko bat. Hain zuzen ere, nahi dugulako administrazio publiko joko dezan rol traktore bat, lidergo paper bat, eta gizarte eraldaketan eta eraldaketa ekonomikoen aurrean izan dezan gaitasuna norabidea finkatzeko, lidergoa, eta hortik harreman publiko pribatu, orekatu eta erantzunkizunezko bat ezartzeko, baina horretarako ezinbestekoa da lidergo publikoa berreskuratzea, baina horretarako behar da administrazioaren eraberritze bat edo modernizazio bat. Hau da gutxi gora bera gure programaren nondi norakoa, hau dira programaren ardatzak, eta datozen urteetan baita ere funtsezkoa izango da estatus politikoaren eztabaida. Askotan esan dugunez, burujabetza behar dugulako politika publiko hauek egiteko, burujabetza behar dugu gure herriek gaitasunak aktibatzeko, eta burujabetza behar dugu herri gisa ambizioa irabasteko eta garai historiko honi tamainan aurre egiteko. Beraz, datozen lau urteak ere izan behar dira estatus politiko berri bat definitzeko momentua. Espero dezagun, gaur abiatzen dugun kanpaina hau, izan dadila goi mailako eztabaida politiko bat elikatzeko momentua, izan dadila programa ezberdinen inguruan rigorez, zehaztasunez eta arduraz jokatzeko momentua, eta bukatu nahi dut, esanez, lehenago esan duan gauza bat. Importantea da leia, importantea da programa ezberdinen inguruan kontrastea egitea, eta ideia konfrontatzea, konfrontazio ideologiko hori, ba, hori da, azken finean kanpaina, hauteskunde kanpaina bat, baina importantea da neurri berean programa desberdinen arteko elkarguneak identifikatzea. Eta hori ere izango da gure bokazioa eta ardura horrekin egingo dugu, uste dugulako batez ere herri eredu baten inguruan hitz egin behar dela. Gai izan behar garela desberdinen artean eraiki behar dugun herri eredu bati forma emateko. Eta hauteskunde kanpaina hauek uste dugu aukera bat direla zentzu horretan. Mi esker. Egunon. Laurtetako esasik lehen 100 egunetarako ere badugu plana. Lau urtetarako programa honekin batera badira urgentzia sartuko behar diren neurriak eta lehen 100 egunetarako plan bat ere abian jarri dugu. Herritarren ongizatea hobetzeko honako 17 neurri hauek hartuko ditugu 9 esparrutan urgentziaz. 5 osasun alorrean. 1. 2025erako lehen arreta eta osasun mentaleko plantilla 110%-ean handitu eta profil desberdinetako kontratazioei ekingo diogu. Plantilla funtzionala kontutan hartuta 624 profesional gehiagoren kontratazioa egitea aurre ikusten dugu. 2024ko aurrekontuetan bertan partida 60 milioi euro handituz. 2. Kontratazio eredua aldatuko dugu. Herritarrei arreta hobetzeko osasun profesionalei kategoria guztietakoei kontratu egonkor eta luzeak eskainiko dizkiegu. 3. Itxaron zerrendak murriztu. 4. ESI emergentziak publifikatu. Eta 5. Iruzurrean dauden lanpostuak azalaratzeko
esika lanketa bat egiten hasiko gara, 2009ko lan hitzarmena negoziatzen hasi. Etxe bizitza dagokionez, bi norabidetan jarriko gara lanean. Alokairu parke publiko handituko dugu, babes publikoko 500 etxe bizitza erosi urtean eta alokabideren bidez alokairu sozialean merkaturatuz. Eta merkatu pribatuko etxe bizitzen gehiegizko alokairu prezioa muga jarriko diogu. Erreferentziako prezio indizen sistema propio bat garatuz eta erreforma fiskal bat sustatuz. Enpleguan, kontratazio publikoa guztitan 1.400 euroko gutxieneko soldatua arautuko dugu. Zaintzaren eremuan, gizarte zerbitzuaren sistemaren mailan sortuko dugu. Erakunde publikoekin, mugimendu feministarekin, sektoreko eragileekin eta erabiltzaile antolatuen eragileekin batera. Eta ratioak ezartzeko formula berria ezarriko dugu. Zentroetako erabiltzailei gutxienez 2 orduko arreta zuzena bermatuz eta ekipo soziosanitarioen indartuz. Horrekin batera, familia prestazio sistema unibertsala ezarriko dugu. Gutxienez 18 urte bete bitartean, hilero jasoko den 200 euroko prestazio unibertsal bat. Pentsioen alorrean, foru aldundiekin pentsiodunez osatutako elkarbizitza unitateen kasuan, diru sarrerak bermatzeko errenta ofizioz tramitatu eta ordaintzeko prozedura ezarriko dugu, 1.080-etara iristeko helburua gerturatzeko. Hezkuntza dagokionez, Euskal Eskola Publikoen plan estrategiko egingo dugu eta EUko irakasleen eta ikertzaileen ordainsariei buruzko dekretu aldatuko dugu. Transizio ekosoziala bermatzeko autokonsumo energetiko laguntza bikoiztuko dugu eta fosilen desinbertsio plana garatu. Azkenik, estatus politiko berriaren inguruan akordioak erdiesteko proposamena eramango dugu legebiltzarrera. Eskerrik asko.